Aiba, zer gertatu zaizu? Futbolean jolasten. Norabide bat aldaketa egin dut, txaski bat entzun eta ostean ezen jolastu. Latzman proba egingo dizut, aber lotailu apurtu duzun edoz jakiteko. Eta zer da Latzman proba? Latzman proba mugimendu anterior-posterior batean datza, eta esku batekin hartzen duzu femurra, eta beste eskuarekin tibia eta peronea, eta egiten duzu mugimendua, eta beste berauna baino flexibilitate gehiago badauka, lotailuak apurtu dituela. Baina zer zaudete zaten, nahi zente zertaz enteratzen? Badakizuen belaunearen ezurrak eta muskulak ditugu, baina inatek apurtu duena lotailua da. Belauna eusten duena eta belaunari elastizitatea ematen diona eta artikulazioak eusten dituen. Eta lesio hau zoikoa da? Nesketan gehien bat, neskan dekozuelako femurra, doala aldaketatik belaunaren barruko aldera, dekozue X bat egiten beste hangako tibia eta beronearekin. Hemen ikusi dezakezuenez, hau da hanka bat balgoarekin, egiten dagoela X bat beste hankarekin. Eta hau izango zen mutiletako hanka, dekotela femurra eta tibia eta peronea linea bat osatzen. Eta horregaitik, aldakak handiagoak dituzuenez, asko zerrezagoa da tibia eta peronea apurtza. Eta zein da aurreko lezio hau? Hori gauz investigatzen gure laboratorio I+D+I eta orain gure proiektua azalduko dizuegu. Gure proiektua fase ezberdinak izan ditu, eta hau da maketa bat, belaun batena, azal barik, giharrak eta lotzen dira, eta gure lehenengo proposta izan zen rodillera bat jartzea, eta rodillera horretan goniometro bat izatea. Goniometroa balgo graduak neurtzen ditu, eta mikrochipera deskarga moten dio, eta belaunak bere graduazio normalera bueltatzen da, lotailuak ez apurtzeko. Eta lesio hau aplikatu daiteke beste kirol batzuetan? Lesio hau futbolera aplikatu dezakegu, baina baita ere indoor kirolia guztietara, jala nola eskupilotan, duela gutxi frontoian eskupilotari batzuk lesionatu zirelako, hala nola Zubieta, Gaitela eta Barrios. Zer gertatu zaizu? Eskupilotara jolasten egon izenean, norabide aldaketa bat egin dut, eta marruskadura indarrak hanka lurrarekin blokeatu dit, eta nire pisua beste alderantza egin dudanez, hemen palanka bat eratu da eta zer eta portu dudala uste dut. Hori segurazki gertatu zaizu, eskupilotan eduki behar ditugulako kontuan faktore estrinseko batzuk direla egoten zaren kirol orduak praktikatzen, entrenatzen, zure zapatillen sola nolako agarrea duen jakitea, eta frontoin motan, kontatzen duzun frontoin motan zer materialakoa den ikusi behar dugu. Lesioa egitzeko, gu zapatillen telefono batzuk sortu ditugu zenbait fasetatik pasatu direna. Hasiera batean marruskadura erredineko solak izango zituen eta marruskadura koefizientea jakinda pilotariak sola bat aukeratuko zuen. Geroago, zapatillak tako batzuk marruskadura ezberdineko tako batzuk izango zituen eta balgoa gainditzean takoak igo edo jaitsi egingo lirateke marruskadura gutxitzeko. Eta azkenik, gure azkenengo prototipoak gekoaren azala nanoeskalan imitatuko dut. Eta zer da nanoeskala? Kontzeptu hau hobeto ulertzeko irudi batzuk jarri ditugu. Metro bateiko pertsona bat baino 1000 aldiz txikiagoa den gauza bat arkako oso bat izango zen, beste 1000 aldiz txikiagoa den gauza bat bakteria bat, eta azkenik beste 1000 aldiz txikiagoa den gauza bat joiereno bat izango litzateke nanoestruktura bat dela. Orduan zer izango litzateke nanoteknologia? Nanoeskala erabiltzen duen zientzia, eta zer lortu nahi du nanoestruktura imitatzea haien material propietateak oso onak direlako. Adibidez, hori ikusi dezakegu erribosoma bat nanoestruktura perfektu bat dela zeluletan aurkitzen dena. Naturan ere hainbat nanoestruktura aurkitu dezakegu, adibidez tximeleta baten egoak nanoestruktura batean ikusten nanoeskala batean ikusten badugu,
ikusiko genuke egoaren egiturak ura errebotatzea eragiten dutela. Eta zer erlazio dago nanoteknologia eta gekoaren artean? Gekoaren larrua zala, nanoeskala batean ikusten badugu ikusiko genuke iletxo batzuk dituela eta horiek egiten dutena da munduko eskalatzailerik onena bihurtzen dute gekoa eta hori polimero baten bitartez imitatzen saiatuko gara gure zapatilen zorentzat. Bueno, hau dena argi geratzeko azalduko dizuet orain gure azken propuesta finala. Eta, bueno, zuek ulertzeko da, belaunean mikrotxip bat implantatuko dugu, injekzio baten bidez, eta mikrotxip hori egingo duena da balgo graduak neurtu, eta balgo hori estesiba bada, deskarga emon bastoan, kuadricepsan, eta bere graduazio normalera bueltako da, uskurtu egingo da muskula, eta bere graduazio normalera bueltako da belauna. Gero, aprobetxatuz mikrotxipa ere, sodio eta potasio indizeko sensore bat jarri dugu. Sodio eta potasioa beharrezkoa da kirolarientzat flexibilitatea ematen die giharri. Eta orduan, sodio eta potasioa indizak txikiak badira, bidaliko du Bluetooth bidez, PDA batera e-mail bat edo, eta PD horretan ikusiko entrenatzaileak txikiak badiren sodio eta potasio indizeak, futbolaria edo eskopilotaria edo kirolaria aterako da zelaitik, eta edango du zerbait edo joango duz horiek bere lekura bueltatzeko. Eta hirugarren gauza egingo duena gure mikrotxipak izango da gure zapatia inteligenteak kontrolatu, eta zapatilla hauek polimeros bereziz daude eginda bere sola, eta polimero horiek gekoaren larrua zala nanoeskalen imitatzen dute. Eta orduan egingo duenan mikrotxipak izango da, eremu magnetiko baten bitartez, agarrea txikitu edo handitu egingo dau, jokalariak hobeto egoteko zelaien.